Aizu, eta pitima da saituta, nola ikusten duzu droga politika eta debatea, ez? Legezko drogak, legearen kontrakoak eta hori guztia. Legala edo ez legala diren sustantzien separazio horretan ez dagoela sartuta arriskotasuna. Zan nahi dut, munduan zehar jende gehiago hiltzen da ibuprofeno edo parazetamola hartzen, bai? Eta horregatik ez da ilegalizatzen. Eta berriak? Beti sortzen dira, hau zer da, merkatuaren legea, alegia beti dago zerbait berria eta... Fenomenoa oso zabala da, internazionala eta globala. Zan nahi dut, azkenengo 4 urtetan, Europako drogen behatokia aurkitu ditu 250 sustantzia ezberdin. Eta historia osoan zehar aurkitu dituzte 350. Zan nahi dut, hau super azkar dijoa eta painaletan gaude guztiok. Eta mundu globalean gainera, ez? Hoi da. Orduan, zergatik agertzen dira sustantzia horiek? Zenbait herrialdetan legalak direlako edo oraindik ez daudela ilegalizatutak. Eta esenplua da, Superman pilula rosak ari dela agertzen estatu mailan, Euskal Herrian, bai Gipuzkoan, bai Bizkaian, eta arriskutsua dira. Eta adibidez hori dauka PMMA, eta beste herrialdetan legala da, ez dute ilegalizatu, horregatik ez dute sortzen MDMA, zergatik aukera daukate egiteko PMMA. Eta orduan zuen iritzirako gizarte moduan zer egin beharko genuke? Zer politika jarri beharko genituzke martxan? Komenigarria izango zen eta oso interesgarria eta erabilgarria sistema de alerta temprana bat sortzea, bai profesionale munduan, osasun arloan, bai erabiltzaileentzat. Eskaera bat egin behar bazen dute, legebiltzarkide adibidez, eskatuko zen irete? Izan zarete zuek legebiltzarrean? Termino moralak ez erabiltzea adibidez legedian. Adikzio legea, drogak erabiltzen dituzten pertsona guztiak ez dira adiktuak, adibidez beraz izen hori interesgarria izango zen, ez dakit droga eta adikzioen legea. Sustantziak erabiltzen dituzten pertsonak guztiak ez dute burua galtzen eta arduratsuak izan daitezkela, eta bizitza normal bat eraman dezaketela, muga batzuk jartzen edo pauta batzuk jarraitzen, eta egin dezakegu eta portatu dezakegu pilo horretan.